aurreneko geltokia. Landro berra, Egaña, izan daiteke? Andoni Egaña. Entzun de, haure, fin da bilela. Gizona da erdigune, baina zenbat emakume. Honek zenbat irauteu! Zauri baten metafora, zauri baten metafora. Ez dezu ezer ulertu! Oino, afora, metafora! Pai! Kaiaren oztola danez! Aztu ametsak nahiak desirak, nire sexualitatea. Eskua, lesbiana, gay, bisexual eta pansexuala. Hipokrita gara baina, eskerrak anitzak garen. Miauzkat. Biurilaztan naizan. Zaian ebarkatu baino, ez ditut emakumeak guztoko, osake, ez da. Ze violentoa.